Ko gobernua Hondarribira etorri da Jaizkibel konpainia zoriontzeko. Uste dute lan ederra, lan eskerra egiten ari direla gizon eta emakumeen arteko berdintasunaren alde, eta baita hondarribitar guztiei jai ez sexistak, jai alaiak, jai paketsuak opatzeko. Nik uste dut jaiek badaukatela zentzu hori, alaiak izan behar dira, guztiontzat izan behar dira, jarrera sexistari gabeko jaiak behar direla izan, eta alde hortatik dei hori egiten diegu, bai hondarribitarrei eta baita Hondarribiko udalari ere. Behingoz, ausardia nahiko izan dezala, jarrera sexistak eta diskriminatzaileak baztertzeko eta arazo bihurtu dan jai hau betirako guztiona izateko. Gara gure babesa ematera, alarde parekideari eta Jaizkibel konpainiari. Guk uste dugu tradizioak ezin direzela eskubideen gainetik egon, baina ere dakigu tradizioak egokitu aldirezela eta garai berrietara eta eskubide hauek bermatuta egoteko aldatu euren nortasuna galdu barik, eta hori da eskatzen duguna, eta horretarako guk erakundetatik babesa adierazten dugu, baina uste dugu beharrezkoa dela bertan Hondarribin lana egitea bide bat aurkitzeko, zeren eta egon badago.